Bueno, gu lagun talde bat gera, oain dela ia urte bete ezagutu ginean, hasi ginean ezagutzen Don Boscon formazio kontinuako kurtsoak iten, eta horre ezagutu ginean kurso batean de impresión 3D, eta horren arira, ba, harremana landu genuen eta grupo batin genuen. Gero, hortik aurrea, ba, nik impresora hauek ja ezagutzen ditun, zeatik nire lanagatik, ze prototipatu munduan lan egiten dut, eta ba, komentatu nien, ba, ber, hau iteko eta hola, eta, bueno, pixka berandu xio, ekainaldea, ba, Iriki Labse, konbokatoria bat itzun de proiektos, ba, eta presentatu nuen ideia, ber, hau iteko bertan, eta onartu intzuten, eta bueno, eta horren arira ba, lanean jarri ginen taldea eta honea heldu arte, impresora guin arte.